Oñatin bada bizartegi bat 150 urte dituena, Aitonarena Doroteoren barbeixa zen, Aitarena Nikolasen barbeixa, eta orain Igoneren barbeixa, eta gurekin dugu bera hemen. Igone Ugarte! Kaixo, Igone! Arratsaldeon! Arratsaldeon, ongi etorri! Igone, familiako 3. belaunaldia, zaitu guzu barbeixan, eta lehenbiziko emakumea. Bai, lehenbizikoa. Bai, normalean lan mundu hau gizakumian mundua da, bai. Zuk ezagutzen duzu beste emakumerik, barberirik duenik? Hola, gizona bakarrik egiten dagoenik oso gutxi. Bai, normalean emakumeak tiratu izan daue andrasko pelukixak eraikera, eta gero igual gizona jaten ditin dozte. Baina, hola, gizon utzian oso gutxi. 150 urte ditu barbeixak. Esan daiteke negozioa izateaz gain altxor moduko bat ere badela, ezta? Bai, nezako bentsat, bai. Bai. Herrixan esauna da, bai. Historikoki badu bere balioa, eta herrian ere referentzia izango da. Bai. Nork abiatu zuen negozio hau? Lehenengo jabia izan zana, izena bizunak ez dakigu. Bigarren jabe bat egon zan gero, hasan neura bizen berdina aukan kasualitatea, Ugarte zan Irubietako baserri bateko gizakume bat, eta harek gero Donostin eraioen beste barberixa bat, eta orduan nera itxajunari aukeria munotzan berak hartzeko. Eta orduan ja gure familixan nera itxajunari sartu zen. Badugu argazki oso polit bat zuen barbeixaren, eta ikusi egingo dugu zuen aitona Doroteo, izango zen orduan, ez da, aitonarena zenean. Hortxe, txirrindulariak aurretik pasatzen. Bai. Zure aitona zein da hor? Nere aitaitea da makurtuta dagoena. Bata zuri duna? Bai. Eta hor detaile politia da, atean dagoen bezeroa izango da hori, ze apar zuria dauka, Bai. xaboia eman da hemen masailan. Bizarrak entzen ebitzen ikusten danez, eta orduan zian lau gizako meguzen barruan lanian. Eta danak kale urten ebein, karreri ikustera, eta azkenian bezero pesenen, neu baita. Eta hortxe argazki. Prezio berean, karrera ikusten du. Bai. Ona. Igone, zuk beraz betidanik ezagutu izan duzu hau familian, ez da? Txiki-txikitatik? Bai, umetatik. Bai. Eta noiztik zabiltza, negozio honekin? Nik doia, 30 urtea urten, bai, lanian. Igone, eta hasierako hartan, ez, umetatik jasoko zunen, pentsatzen dut, erentzia hori baita jakintza ere, hasieran lanean hasi zinenean, ja, zeure kabuz, erresistentziarik edo, mesfidantzarik edo, sortu zizun emakumezateak? Bai, geixen bat, azkenian zuk bezeruari aspatu bat dugu bizatzu eta piti bat gauzak komunida ondo ikia. Orduan nire aiteak, ni bapatian sartu barik, urte bete eukin nioan aldamenean, ikasten da ikusten, eta piti bat aitea jentia oiketan nian ikustera. Zate sartzen nintzen oso mundu gizonantzako arrotzazan andra bat ikustian, niri jente asko, ondiok be, badakot bezero batzuk kanpotik etortzen dianako, estranjeruak, ero turismo egiten da baina jentia, eta esaten dozte, guruzu jaketxe lehenengo aldixa dala nire bizitzan emakume batek ulie baiten doztena, edo bizarra kentzen doztena, eta orduan aiteak pitin bat prozeso hori, ineben urte betian adaptazio prozeso bat esaten den moguan. Zuen aita Nikolasen argazkia oraintxe ikusi dugu, zuere bertan zinela. Berak erakutsi zizun ofizioa? Bai, orduan ez zagoen eskolarik. Orduan geixen bazan, aiteak semeala bairi, bai, ez zagoen, nun ikasik. Hemen Donostin jauen asoziazio estiloko gauza bat, zala Gipuzkoako bizarreinen elkarte bat, eta zian aiteak kaso honetan, semeala bairi irakusteko eta ofizioa ez galtzeko elkarkaten zian hastian behin obirritan Gabaz, Donostin, negozioak itxitia gero, eta eurak egin egin maixulanak. Nire irakutzen ostan Donostiko bizargin batek, da igual nire aiteak irakusten otzan arrasteko bizargin bateri, edo pitin bat, horre bile gintzen. Eta gero, kanpora ere joan zara, ez da? Bai. Ikastera, nun ibili zara? Leku askotan. Hemen Madriden, Bartzelonan, inguru honetan, eta gero ja kanpora, geixau Londres, eta bai, pitin bat, mobi honaiz bai. Londresen badira oso tipikoak, ez da? Bertako bizartegien irudiak eta bintzat horiek buruan badauzkagu, ez da? Gure memorian. Bai. Bisa esan momentu honetan be, pitin bat gure artian, barberuen artian, hola izen handixena dakon eskoletariko bat, dau, zela da hemen, dut urteten. Ingalaterran bertan?
Eskozian. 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 Hori da, Eskozian. Eskozian dago. Bai. Ze bezero mota etortzen zaizu? Danetik. Ume jaixo barretiatik, 80 urte dakon bizakume batean. Ume jaio berriari noski hilea moztuko diozu, ezta? Bai. Esan nahi dut, hori ere egiten duzulako, egiten duzu bizarra moztu eta hilea moztu, ezta? Bizarra itera geixen bat, hor peni esan zazatik, COVID-ak mina hundisain jemen. Zergatik? Karo, bizarrak oso desitxuratu nizian. Azkenean maskarillak oso inkomodo itenen bizarra eruatia. Orduan nik neukan bezero asko, kanpotik inkluso torten zianak bizarra itera bakarrik, baina araik asko kendu behar esan eben. Da orduan momentu honetan berriz behin jarratzen hasi da bizar luzia, baina gisa momentu honetan geixo eruten dela bizar motza. Orain ikusten ari garen argazki honetan dauden hoiek bizarrik ez daukate, orain di behintzat. Zein dira hoiek, Igone? Honek, artista batzuk. Ez herriko umiak. Azkenean, nirakoten gauza bada, jentea oso gustora torten dela ongo zentzat. Nire etxera, eta holako gauza politiak pasatzen dira. Horri ikusten dugu, hilea garbitzeko tokian kasko eta guzti. Bai. Bizikleta patinetia gandan abilten da barron bueltaka. Eta hoiz izaten da, bat joaten da hila moztera, eta bestak laguntzera joaten dira. Eta barreketan itxera, eta telebista ikustera, eta bai. Igone, eta esan diguzu, badituzula bezero batzuk zure aitonarekin hasi zirenak, bizarra mozten eta jarraitzen dutenak zurekin. Bai. Horre idea 80 urtetik gorako jentia geraketan izaten pitinak, eurak dira, bai. Oiek zuretzat, esan, amai? Bai, Igone, pentsatzen dute gorkari bezala, bezeroek eskatuko dizuela aholkua, ez? Bizarrari edo bigoteari dagokionez, zer geratuko zaitu beto, luzea, motza, bigotea? Bai, asko, bai. Normalian, lehendik dakarrenak etxetik igual dakar txukunketako bakarrik. Baina eskotan pasatzen da, igual mutilgaztiak gura daunean bizar bat izteia, galdetu iten doztai. Ondo geratuko xatetxat geratuko, ze pentsaien zatzu, zuk ze uste dozu, bai. Eta zuk argi ikusten duzu, pertsona batengan, zuri bizarra ondo geratuko letzaizuke, edo ez? Ikusi biozu pitin bat, bentajain jakoan bizarra. Askotan pasatzen dena da, igual buruzu bizarra izteia, baina ez da uliak berdin urteten mozu danian. Orduan, askotan, gure izateak ez da usangora bizarra itxezek ez zunik. Orduan, esaten dut, pango gara ikusten, itzuek itxi pitin bat, ze bizarrek urteten dutzun, eta gero ikusiko, politia da, no aldan, edo... Bai, zeren ordenetarik izango da, batzuk bizar oso arroa izango dute, eta oso ugaria beste batzuk soilguneekin. Bai, hori pasatzen da, orduan, ikusin bida. Eta bezeroak zer joaten dira gehiago, bizarra moztera edo hila moztera? Egisa esan, geixen bat bizarra iten daunak, bizarra bakarrik itera gutxiengua da. Normalian entorten dira, uli hainaz, bizarra iten daue. Bai, geixen bat hori. Eta zenbat denbora behar duzu bizar bat konpontzen? Eskakat da oinan arabera. Igual, salapartak atorten bada bezerua, eta baldin bada lehendik indiadakotzun bizar bat ere, forma bat emutia gero eurak mantendu deixen, igual hori horri orden baten iken dozu. Baina, torten mazaztu, ez duzun ezauketan bezero bat, lehenengo aldiz, eta planteamendu pitima luzeketan bada, luzetu iten da. Da gero, bizarra kentzeia, guztiz kentzeia, nik hori saltzen dut pitin bat, espa tratamentu bat, gauza goxo bat dala, eta merezi dauela patxaran etorri, eta disfrutatxe esperientzia, orduan luziena hori zaten da. 55 minutu edola. 55 minutu bizarra egiten? Kentzen, guztiz kentzen, bai, hori daia, hori toalla berua, toalla hotza, bai, bentsat guztatxixat hola saltzeia. Da prozeso, antxinako prozesua. Hirugarren belaunaldia zarazu, zuk bi alaba dituzu. Bai. Ba aldago, laugarren belaunaldirik edo ze itxura hartzen diozu? Bueno, egisa esan, bixak be ez dago esetzik esaten. Zatek, azkenean, niri pasagizten moan, nire aitakin, hain pozik ikusten nabe lanera faten, eta hain gustora eta laneko kontuak eta zela bizidozun eta ni oportara faten banaiz, igual da nora faten izen, beti barbeixak ikusten nabil. Edo argazisek etaraten, edo eurekin berba itxen. Eta horren, eurak azkenean hori be, ikusten da, ze politia, ez da, nik nire aitai hori ikusten ozan, eta eurak hori ikusten da, orduan, ez duzte atze euskaiten. Bai, izan leke. Izan daiteke. Tatuaje bat ikusten dizugu, Igone? Bai. Gureizte batzuena. Ez asko. Gureizte batzuk, ez da? Honek bai, hartatixak. Guretzako hartatixak. Hartaziak, bai. Bai, ezke azkenean.
txantxikua, oinatiarrak. Eta hau gure Ruper zoragarrixan esaldi bat. Zuporri gone hartatixak bai, baina pentsatzen dut bizarra labanarekin egin gozula, ez da? Bai, labanakin. Luze edo motz berdin dio? Ez. A ber, bizar luzia torten danean, lehen, baitin zian, esatexate baziaz, diala filo osoko labanakin. Pasauzan azan, horrekusten di argazkitan. Pasauzan azan, hor zida eta zizianian, gai horrek sartu zianian, pitin bat, sanidadiak debekatu zituen laban horreik. Zatik horrekin, bai hepatitisa edo bai gaiz batzuk kontagian guileko. Orduan, hasi gintzen erabilken, beste laban tipo batzuk dianak, bezero bakoitzakin filo barrixa sartzen dozuna. Horrek niri beste patxara bat emuten dozt. Baina labanakin, bai. Orduan, horrekin bizarra motza guagon bida. Itzen duzu lehenengo makinekin pitin bat rebajau, eta gero sartzen duzu labana. Bitzakin eta prozeso danakin. Oso ongi, zoragarri.